Anaiz naiz, basusarrikoa eta 32 urte ditut. Ni Urtzi naiz, Zarauztarra eta 30 urte ditut. Mertzenaz eta Elorrizokoa naiz. Ni Bea naiz, Barañaingoa naiz eta 26 urte ditut. Ni Iraide naiz, Laudioarra eta 30 urte ditut. Klaja naiz eta 28 urte ditut. Maikaniz, Jabarne Tarsa. 29 urte dut. Bizian sartu niz bi hizkuntzen artin, euska eta frantsesa. Bi begi, bi beharri, bi esku, bi zanko, bi hizkuntza. Ene lehen eranek biak nahasten zutien. Je veux ikusi zer bada dedan. Ondotik ene buian gaizak behesizien. Aitaikin euskaz, amaikin frantsesez. Atiatia amamaikin euskaz, aitani amaniekin frantsesez. Zazpitan ongi? Oier, oi badak zazpiketan orden igual? Zazpiterritan, bai, hobe zazpiterritan. Horro herrian bizi ginen. Bi hizkuntza, bi mundu, eta ni bietan laket. Eskolan eta kantan euskaz. Kirolian eta dantzan frantsesez. Ikastolako beste haurrekin euskaz, herritar habosiekin frantsesez. Ez nahi hori kantatu, ez da bera Mon Amour kantatzekoa. Da bizka gehiago, Mon Amour, Mon du Montendre. Bizkat ez hain menperatua zinema bena bai, egiazki barnetik ateratzen zaio, ez du sekulan kantatu Mon Amour. Hameka urtetan, eskolan euskaz jarraikitzeko, hastegunez etxia eta sibeua utzi guntian. Lapurdin kolegioan ibilteko. Euskaz jarraikitzeko etxetik jun behar. Euskaz ikasia izateko, sibeotik jun behar. Hunkitzeko mementoan, hunkitzeak egiten dizu, zerbait gertatu behar da gorputzean. Hortatik, hortara. Eta uste dut hantzegon bakarrik memento hori amonak nahi... Sibeoko beste gaztetaik desberdintu ginen. Beste kultura bat gunean modelotako, abertzaletarzuna, roka. Eta Sibeola tutultzian, gentiaikin euskaz aina higinelaik, Sibeotar sumaitek provokazioan egija hartzen zielako sentimentia gunin. Huk Sibeotarrak zien eta gu euskaldunak, kontzientzia eta nurtarzun hoi defendatu nahian. Sibeun euskaekin pentze siluetan bizitien girgitien ehizatzen bezala ai behar da. Beharrik handi zabaltu, girgitia kilikatu, kumitatu, konfidantzan ezai eta akuiatu kantan aiazi. Amini bat provokatu, mintzatzen eta ikasten jarraikia halizateko. Eta soinu hori gutxunena zelan gura hon. Handitu nizan Sibeo hortan, euska bizik iraunarazteko, su azietan buhatzeko indarra uken behar baita. Hizkuntza bakotsa mundu bat balin bada, bi hizkuntza dutin lurraldia mundu bat da. Haur denboatik, guai hartino, mundu horren ezagutzen hainiz. Bena egin ahaldukana horrekin, memento hortan ez zaite. Bena aldiz... Lusaz uste ukendut familiaen erdia frantsesan ila. Behantago hartu niz, ene bi mundiek berruturi euskalduna ziela. Eta gaizak nik uste beno nahasiik agoziela. Ene bi mundu hoiek, euskaekiko harreman desberdin bat baziela, besteik ez. Amaen aldetik, belaunaldi bat edo bi lehenago, euskaekin muztu zien. Bena amani, haurtzaroko maule gaineko euska ezer bat deskobritu deiot. Eta aitanik betidanik euskaz kantan jauntzidu. Aitaen aldetik, oai denak euskaldun dien arren, aita eta be anaiarribek dutie saharrak euskaz aitzea arra bultzatu. Emeki etxen frantsesak lekia hartu behitzeion.
Luzaz uste ukendut gotaine jabarne, ene sort herri frantses dun bat zela. Behantago hartu niz, Sibeoko botza irratientako sos biltzeko etxetan igaitez, abantxu etxe otan euskaldun bat pu bazela. Ene lagun frantses dunen aitetamek, euska bazakiela. Euska hor zela, euska otan zela. Ageian ala gordeik, jatzarrik ala lo, ondoku erremanik ala galduk. Bihar nulatik hastea jun nintzan, eta ondotik paizeat. Ene etxetik eta euskal mundutik kanpo nur nintzan jakin nahian. Ene mundi eta kanpo nur nintzan ni. Eta han, nahi ala ez, kutsatzen utin jententako, euskal herrien errepresentazale bilakatu nintzan. Herrian bizi dutugun gaizak hanku esplikatu behar. Hizkuntza, nurtarzuna, independentzia, bortia. Herritik kanpo, idutu zait euska enekin jamaiten hile, ene barne, altxor bat bezala. Ihurke hortik elkitzen ahaletzeitadan lotua. Nintzanaekin lotua intimoa. Paizen, unibertsitateko kurtso batetan, hanitz preziatzen nian hizkuntza ikerlai erakasle batekin, euskaen jabilpenaz ez da baida mingarri bat ukengunean. Beak errantzaitan, euskal herria ezagutzen dut, eta badakit han, gentia euskaz mintzo balin bada, militantzia hutsez dela. Nula esplika hande jakintxu hori, euskaekin nian harreman intimohua. Intimoki maite dudan hizkuntza batekiko harremana lantu eta hasina izatia militantzia balin bada, ene amamaekin euskazaitzeko plazera iraunarazi nahia militantzia balin bada, ordin bai, militantzia zainiz, intimoki. Memento hartan emazte horren parian, botzi gabe gelditu banintzan, oa nahi neioke arrapostu eman. Eran nahi neioke euskal herrian, militantziaik balin bada, euska militantziaz baizik mintzatuik izan ez tadin borrokatzeko dela. Egunko egunin, euskaz lanin hainiz. Hortako eta euskai esker, euskal herrian kurritzen niz. Kanta nahitzeko, kantoe baten asmatzeko, hitzak euskaz horra zaizt. Maite dudan lan horrek, euskaz sortzeko padak emaiten deizt. Alde batetik senditzen dut ez dudala ene amamaen euska edera emaiten. Mentez eta mentez egin zen euska hua, urre pipitaz beteik. Egun oztako bizian, oen erraiteko balio zeiona. Amama handitu zen labuantza mundiak, partez desagertzian, euska puska eder bat jaman behitu haik. Ene euska beste da, egunkua, berdeago eta nahasiagua. Ene euska beste guziena bezala ingoitik. Dudania bilpenaekin jaikitzen, zuhitzen eta abeasten nahi da. Ene euska egiten nahi da. Ander naiz. Iruindarra naiz, eta 51 urte ditut. Iruindarra naizela diot, Franko hil eta 21 egunera Iruinan jaio nintzelako. Baina izatez, erdi eskoziarra naiz. Nire ama Edinburgokoa da eta haurtzaroan gure etxeko hizkuntza ingelesa zen. Aitak Iruin semea izanik ere inglesez egiten zigun. Ingurukoek, familiaren gehiengoak, kalean, kolegioan, ia dena gaztelania zen. Nire amak dio txikitan guk uste genuela mundu guztiak egiten zuela beste hizkuntza batean etxean. Ez dakit zeinunean konturatu nintzen beste aurrek soilik gaztelaniaz egiten zutela. Eta ni arraro nintzela. Hala ere, pozik bizi nuen egoera hori, eta jabetzen nintzen beste mundu bat ezagutzen nuela, eta gehienek ez zutela horrelako aukerarik.
Euskara eta euskal mundua gertu sentitu nituen beti. Gure aitak zekizkien apurrak transmititu zizkiegun. Gabon, ongi lo egin, eta horrelakoak. Toki zenak, esanaiak, berak bizitzan zehar ikasitakoa irakatsi zigun euskararekiko maitasunarekin batera. Baina 80. hamarkadako Iruñan ez zen euskara asko entzuten. Izatekotan Nafarro Oinezeen edo Arreba Txikiaren ikastolako jardueretan, baina ez askoz gehiago. Pentsa, nire klasekideak barrez ibiltzen ziren ETB-en kirolak ikustean entzundako esamoldeekin. Baloia kanpora, ajaja, eta horrelakoekin. Hala ere, euskara ez jakitea utxune bat zen niretzat. Euskaraz hitz egin nahi nuen. Konturatu nintzen ze ironikoa zen nire egoera. Nafarra eta Eskoziarra izan, elebidun osoa izan, eta hala ere, ez jakin bertako jatorriko hizkuntzak. Ez euskara, ez gaelikoa. Azkenean, 17 bat urterekin euskara ikasten hasi nintzen. Euskaltegietan guztira 2 ikasturte egin nituen, ez gehiago. Hasieran batzuk esaten zidaten, "Ke animau, con lo difícil que es el vasco." Baina nire ez zitzaidan bereziki zaila iruditzen. Kontua jartzea da. Lan pixka bat eginda, barne logika harrapatzen hasten zara, eta poz handia hartzen duzu gauzak ongi asmatzen dituzula ikustean. Zorionez, bidaia honetan, beti topatu dut lagundu nahi izan duen jendea. Edo zein tokitan. Euskaraz aritzeko nire nahiak euskaldunen auspoa eta sostengoa jaso du. Euskarak mundu oso bat eman dit. Euskararen bitartez nire herria hobeki ulertzen dut. Nire ustez horretarako ikasi beharko lirateke hizkuntzak. Gure ingurua hobeki ezagutzeko eta bizitza sakonago gozatzeko. Albo onura gisa hizkuntzak jakiteak baditu zenbait abantaila lan munduan eta bar. Baina ikasteko gozatu egin behar da. Orain Eskozian biziko banintz, gaelikoa ikasten hasiko nintzateke, zalantzari gabe. Erabakia aspaldi hartua genuen Edurnek eta biok. Seme-alabak euskaldun izatea nahi genuen, nola ez. Baina eraberean ez genuen nahi nire eta nire familiaren izatearen zati garrantzitsu bat bidean galtzea. Nik nire ama hizkuntzan egin nahi nion alabari txikitan jasotako maitasuna transmititzeko. Gero, hortza garbitu eta eskua garbitu eta jantzi, Some milk. Guk erabaki genuen Edurnek euskaraz eginen ziola eta nik ingelesez. Ready? Steady? Gure artean euskaraz egiten segituko genuke. Nire anaiak, arrebak, amak eta aitak ingelesez egitea erabaki zuten. Lagunak aldiz euskaldunak dira gehienak. Gero, Katxalin jaio zenean, lehenengo momentutik eta pentsatu gabe ingelesez egiten hasi nintzaion. Today nobody can sit beside you. Berarekin mintzatzeko naturalena egin zitzaidan, badakizu? Okay? No. Aurrei susurlatzen dizkidezun gauzak eta horrela atera zitzaidan, pentsatu gabe. Hortik aurrera gauzak oso era naturalean joan dira. Katjalinek ama hizkuntza euskara du, eta aita hizkuntza ingelesa. Gureak diren hizkuntza eta kulturatan bizi da bera, batetik bestera salto egiten munduko gauzarik normalena balitz. Eta berarekin oso harro nago. Egia da batzuetan egoskorri izan behar duzula, eta ez duzula hizkuntza aldatu behar besteengatik. Naiz eta parekoari gaztelaniaz hitz egin behar izan, aurrarekin betiko hizkuntza mantendu behar duzu. Batzutan iruditzen zait arraro begiratu izan digutela kaletik edo. Berdin dio. Gu, gurera.
Elena naiz, Etxebarrikua, eta 34 urte ditut. Rapa egiten dut, eta labazu izenez ezagutzen naute asko. Naiz izotzerregina, labazu bigo jaioa, rapan aritzen zen eskatza. Orain zorgina piztuta, mikroa eta erratza, ez da izan erratza, emakume bakarri izana. Euskal Herrian beti defendatzen nire lana, urtak pasata, jarraitzen dugu rapan, gora gure borroka gure hizkuntza, trakamatrakatza gurek bai, jarraitzen dute zaunka, nire bidean, tipitapa, zua bizteko, emakume hau zarta, galdetu kalian, nor daukan txinparta, kantu kanta, puntalari aparta, bombo kurtzetan, beti ziti zarta, isu entzun, non dago zalantza, jokora itzuli naiz dena urtzeko tantaz tanta. Non dago xarma, itxuran edo karma, nitza beti da nire borroka nire armar, bazoen kontra, posoina edanda, mikro hartuta eta hasi da irautza, epa! Rokeo galanta, ez badakizu hau dantzatzen ez da zure dantza, altza, gazte, altza. Bizitza bi egun dira bilatu zure maitza, kilometroak ez ditugun faltan, tipitapak horika gure bidean martxa, zuen legeak dira gure betiko trampak, etorri gure aldera, baratore kaitza. Etxebarri Bilbotik 5 kilometrotara dago. Metroa jarri dutenetik jende pilo bat etorri da bizitzera, baina nire haurtzaroan Agustia bestelakoa zen. Langile auzo bat. Labe garaietako langile asko bizi ziren hemen. Esan gabe doa hemen beti gaztelaniaz hitz egin da. Eta hala ere Irune Barrebok dereduan ikasi genuen gurasoek hori nahi zutelako. Nire aitaren aita kubatarra da, eta aitak nahi zuen berak txikitan ikasi ez zuen hizkuntza hori guk ikastea. Esaten zigun, bai, zuek ikasi eta gero irakatsiko didazue, baina berak oraindik ez du ikasi. Orain oso eskertuta nago nire gurasoekin, baina egia da umetan sufritu izan dudala. Euskera? Ke koñazo pentsatzen nuen sarritan. Kalean gaztelaneraz egiten nuen. Gurasoekin ere berdin. Zertarako ikasi behar nuen ni euskeraz gero inorez bazidan ulertzen. Ez nuen ulertzen zer pintatzen zuen euskeraan. Institutora joan nintzenean hasi ziren gauzak aldatzen. Noski, ni ohituta nengoen matematikak euskerak utxean egitea. Agian totakeri bat da, baina berreketen kontua edo izkiena gaztelaniaz asko zailagoa egiten zitzaidan. Historiarekin eta beste ikasgai batzuekin ere berdin. Hor konturatu nintzen aukeratu behar nuela eta ikasketak euskeraz jarraitzea aukeratu nuen. Duela 20 urte hasi nintzen rapeatzen, gaztelania hutsean noski. Orduan emakume rapera bakarra nintzen eta ia 10 urtez hala izan naiz. Ez da batere erraza izan. Hasi nintzenean pentsazina zen rapa abesti bat euskeraz egitea. Nire inguruko jendeak esaten zuen, rapa euskeraz? Nola? Nola da posible ez? Ingelesez edo gaztelaniaz bai, baina euskeraz? Eta nik argumentua erosten nien, eta gaztelaniaz rapeatzen segi nuen denbora luzez. Gero selekta kolektiboa hasi zen euskeraz rapa egiten, eta kasualitatez, haiekin eman nuen nire lehenengo kontzertua. Haiek euskeraz, eta ni gaztelaneaz. Desastre hutsa izan zen. Selektakoak banandu zirenetik urte askotako hutsune bat egonda euskerazko rapean. Ni gaztelaneaz jarraitu nuen, baina arantxa bat gelditu zitzaidan. Euskeraz kantu bat egin nahi nuen, eta azkenean animatu nintzen. Aneguria ezagutu nuen, eta berak euskeraz oso ondo moldatzen zen. Orduan idatzi genuen Trakamatraka bestia. Diskoa guztiz gaztelanezkoa izan arren, azken kantua euskeraz. Bi emakume rapa egiten euskeraz. Jendeari oso ausarta iruditu zitzaio. Nire bideak martxan, nire pausua zaintzen, tipitapa, gero aldea prestatzen, zeintzuk nire alde, zenbat lapur talde, non gelditu ziren hainbat okitan urralde, zenbat kalte, zenbat ezate, zenbat ideia gelditzen diren barne, momentua hauze oiukatu indarrez, eutxi egurre, piztuak elarre, arnaza hartuz, arnaza hartuz, arnaza hartuz, Trakamatraka, etapa berria data, bazoak eta upaka beti emakumezko rapan, bombo kutsakia ban, itxekin dantzaka, nondik nora, Euskal Herria mapan. El rap en euskera
euskera si podrías hacer rap en euskera, no me hagas en el círculo del rap. El rap lo que es entendido como lo que es el movimiento del hip hop, la cultura, es decir, estaba de la mano de Gasteiz, es decir, 121 Crew y otra peña que ha estado trabajando en euskera, no fácil y tal, se han movido, pero no hemos coincidido los que hemos empezado de otro lado. Porque el público es diferente, las letras suelen ser diferentes, son mundos aparte totalmente. O sea, si tú estás en el rap de euskera, no estás en el rap de Bilbao. Si estás en el rap de Bilbao, no estás en el rap de euskera. Sí que es cierto que al final hay gente que se ha conocido y pues por colegueo o lo que sea, unos van a las fiestas de unos, otros van a las fiestas de otros. Se está mezclando el panorama, pero no ha hecho falta quitarse muchos clichés. Y 15 años. Teniendo aquí el euskera, o sea, una lengua que me parece bastante bonita y más de cómo suena, o sea, pienso que se pueden hacer cosas muy guapas. De hecho hay cosas hay gente en Vitoria y en San Sebastián haciendo cosas muy buenas, vamos. Realmente es un poco locura, ¿no? Porque ellos se han escuchado siempre hip hop americano sin tener ni puñetera idea de inglés. O francés. Pero euskera era como que no, que eso no era del rap y no se podía hacer, ¿sabes? Pero real o no real, hay gente muy buena haciendo rap en euskera, muy real. Hay mujeres también haciendo rap en euskera, está Fanny en Donosti, Txula Podra también tiene algo en euskera. Gerora, emakume gehiago hasi dira rapa egiten euskeraz. Gertatzen dena da, emakumeak erreferenterik ez badute, ez dutela piztinara salto egiten. Libre. ¿Como desde el principio o no? Ez. Libre izateko aukera, emakume galanta dotorea, nork agintzen du nor dauka boterea, nire gorputzaren jabe, jotak irautzaile bera, zutan daula behau zentzen dezukea, emakume azkea, borrokarako prezelkar bidean, zorginen leizean dantzatzen, akelarre berriak berriz, buelta prestantzen, bombo kutsa lantzen, hasta ahí. Oraindik lagun askok esaten didate bueltatzeko gaztelaniara. Ez euskaraz abestea gaizki iruditzen zaielako, baizik eta ez dutelako ulertzen. Pues no queda mal, ¿no? Eta egia esan, baditut gogoak gazteleraz kantatzeko. Uste dut hemendik aurrera, gaiaren arabera aukeratuko dudala hizkuntza. Baina argi daukat gauza bat. 12 urtekin emakume bakarra izan nintzen gizonezko munduan. Gerora, euskaldun bakarra gaztelanezko mundu batetan. Urteak pasatu dira eta hemen jarraitzen dut. Eta jarraituko dut. Nik ez bezala atzetik datozen emakumeek, euskaldunek eta emakume euskaldunek nori begiratua izan dezaten. Vamos a cerrar aquí esta parte informativa de Boulevard. Empezábamos a las 6 de la mañana con las noticias, la información, el entretenimiento, las entrevistas y estamos a punto de llegar a las 10. Pero recuerden que mañana volveremos a estar de nuevo con ustedes, en directo, aquí, en Radio Euskadi. Eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Bihar arte, agur. Dani naiz, Azpontesekoa, eta 39 urte ditut. Azpontes Galizian dago. A Coruña ondoko herri txiki bat da. Euskal Herrira orain dela 20 urte etorri nintzen kazetaritza ikastera. Beraz, Galizian baino denbora gehiago pasatu dut hemen. Hasiera batean ez nuen hemen gelditzeko asmorik, baina Radio Euskadin hasi nintzen lanean eta ordutik Bilbon bizi naiz. Egun goizero Boulevard irratsaioa prestatzen dut, eta noizean behin telebistan ere gauzak egiten ditut. Azkena izan da El Lector de Huesos saioa Paco Etxeberriarekin batera. Arnau izeneko seme bat daukat, 3 urtekoa. Euskara ikasten 2002 urtean hasi nintzen, AEKan 2 ordu egunean. 5. urratsera arte jarraitu nuen, baina orduan ganbara irratsaioak idatzen hasi nintzenez, akabo klaseak. Laster bueltatu nintzen euskara ikastera, EITB-en bertan, irakasle batekin. Zergatik euskara? Uste dut ez dagoela arrazoi berezirik. 2 hizkuntza dituen herri batean jaio nintzen. Nire amak galegoz hitz egiten du, eta aitak berriz gaztelaniaz. Beraz, herri honetako hizkuntza egoera naturala da niretzat. Gaur egun oraindik posiblea da informazioa prestatzea euskararik jakin gabe Euskal Herrian. Baina gustatuko litzaidake ahalik eta iturri desberdinenetatik irakurtzea. Eta iturri batzuk euskarazkoak dira. Arnau euskaraz bizi da eskolan, eta seguru nago bizitzan zehar hainbat hizkuntzatan biziko dela.
Eta nik nahi dut Arnaurekin euskaraz hitz egin, argi dudalako nire semeak euskara jakin behar duela. Arazoak sortzen dira ez dakizunean, jakiteak beti ematen ditu abantaiak. Egunen batean berak erabakiko du zein hizkuntza erabiliko duen, baina bitartean ikasiko du, eta gure artean mintza praktika egingo du. Xabi! Arratsaldeon, bidean nago ja. Oso ondo. Eta noiz ondeko zaria, gutxikura bera? 20 minutu barru. Vale. Ikaragarri gustatzen zait heavy musika. Zuta gardan nire euskal talde kutxuna, eta ulertu nahi dut zer esaten duten haien abestietan. Hori bai, eguneroko bizitza gaztelaniaz egiten dut batez ere. Bilbon bizi naiz eta hiri honetan oso erraza da euskararik gabe bizitzea. Errespetu handia die eta aukera guztiei. Euskara ikastea erabaki dutenei eta euskararik gabe lasai bizi direnei. Baina nik ez dut galdu nahi nire aurrean daukadan unibertsu horretan gertatzen dena. Ahalegin txiki bat egin behar dut bai, baina zergatik ez? Euskaldunen munduan parte hartu nahi baduzu, euskara ulertzea beharrezkoa duzu. Gustatuko litzaidake adibidez egoera desatsegin batzuk aldatzea. Esaterako euskaraz ari diren 4 lagunen kuadrilla batera sartzen banaiz, haiek aldatzen dute hizkuntza, eta azkenean denok amaitzen dugu gaztelaniaz hitz egiten. Hori oso deserosoa da. Ez dauka logikarik. Hor daukat beste arrazoi bat euskara ikasteko. Nik gaztelaniaz hitz egin dezaket, baina zuk nirekin euskaraz egin nahi baduzu, euskara ulertu beharra daukat gutxienez. Lehenengo kontzertua zurekin izan zen kafentzokian, eta hortik aurrera, ez dakit, pilo bat aldiz. Zuen kontzertuetan, banago, nik zure abestiak ulertu nahi ditut, jode. Ulertu nahi ditut, eta San Mamesean gaude, himnoa ulertu nahi dut. Jendeak kantantzen du himnoa, eta ez dakit ez ze hostia esaten duten. Daukat unibertso desberdina. Musikak ematen dit bizitzeko energia. 12 urte nituenetik entzuten dut heavy metala, eta konturatu naiz abestiek munduari buruzko ikuspegi pila bat ematen dituztela. Ikuspegi horiek interesatzen zaizkit niri, eta hemen asko euskarazkoak dira. Euskaraz ari dira sortzen gauza modernoak eta freskagarriak, baina gero ez zaio hartzunik ematen guri irratietan, telebistetan edo egunkarietan. Nik entzuten dut normalean Euskadi gaztea praktika egin eta praktikatzeko, ez? Baina gaztean ez dau jebirik. Igual zuek... Kultura pustu batzuk klandestinitatean daude, eta nik odola, burdina eta adarrak nahi ditut, baina euskaraz ere bai. Bueno, ez gaztean eta ez irrati guztietan, Ez dakizu gitarra jotzen ez dakizu ezer, hain jebisa izan da? Ez dakit, jode, ez daukat diela. Bateria igual, bateria nagian bai. Bai? Venga, oso erraza da. Erraza ez, Niretzat jebiak euskara beratzago egiten du, koloretsuago, eta gazte pila bat erakartzen ditu. Gaztea irratian ezin da jebia entzun, eta aukera horrekin beste referentzia batzuk sortzen dira, batez ere ingelesez. Ez dakit non dagoen filtroa, baina gauza hauek erabakitzen dituenari esango nioke pentsatzeko pixka batean gaiari buruz. Iruditzen zaidalako ni bezala, beste asko ere lehenago hurbilduko direla euskarara gauza fresko eta interesgarrietatik, musika komertzialetik edo folkloretik baino.